gauz, kukui gehi hau, puntu edo gune sakratuan, mendik ateratzen omen ziren lehengo hawaiarrak itsasorantza, euren kanoa, txalupa eta itsasontziekin, eta orduan puntu honetan badago volkan harriz egindako eremu sakratu bat, beraientzako oso berezia dana eta errespetu handiz tratatu behar dana. Eta albotxuan jarri gara gu, ze kaua irlan gaudenez eta dagoeneko pua, kokoa aurkitu dugunez, eta gaur ekarri dituan margoak momentu berezionetarako dira batez ere pua aurkitu dugun inguru horretako koloreak. Oraingo marrazki honetarako ekarri ditut. Ozeano bareko ura daukan pintzela, koloretako urmargoak, denak marka desberdinetakoak, baina denak dira urmargoak. Beste urmargo lehor batzuk, espero dut gaur urtu gabe egotea, bira gaur ez dira urtu. Gaur ez du bain beste bero egiten. Bira, egia esan oraintxe konturatu naz, baina bertako lorategi botaniko batean aurkitutako boltzo honek badauka puaren antzekotasuna. Eta hasteko margoztuko dugu bere inguruan. Lorategi irla edo lorategi uhartea deitzen den honetan, ezin zan beste kolore batekoa izan. Orain bai! Kolore honetako ingurunean, hartuko dugu beste urdina adibidez, alde honetatik, listo. Oinarria urmargo bihurtuko dugu, orain arte, argizari itxura hori eduki du, eta orain behitu. Begira, horia sartu dugun lekuetan ateratzen da, helikopterotik ikusten genuen, hori berdezka hori, dala apurtxu bat gehiago, da landare ez oso altuak eta dauden tokietan dagoen kolorea, eta urdinarekin ahaztu ezkero, edo txon, edo berdez oragarri honekin, ateratzen da koa zuhaitzak eta dauden tokietan dagoen berde ilun hori, bira, hau bai. Hau bai, hemen bai ateratzen da berde ilun hori. Oinarria daukagu, oianaren oinarria. Zeden olako zuhaitzan di batzuk. Honek margoa jarri beharrean kendu egiten dago, guztita dagoenean. Ilun hau, bera, sopolitara letzen den. Iluna, baina ez da guztiz berdea, badauka urdin punto bat, eta oso polita da hori, ze sakonera ematen dio. Ilunak beti ematen du sakonera. Listo. Oinarria eginda. Beharko dugu kolorea hau. Eta igual hau ere bai. Hawaiin margoak urtu egiten direnez, eta akuarelazko urmargo batekin inoiz ez nuen imaginatuko egitea, baina begira. Igual funtzionatu dezake honek. Eta iraze angelitzen dan. Zuzenean eman berrean. Eta igual iase kolore lortzen dugun gero. Momentuz itxura hona dauka. Eta iraze legun gelditzen dan. Eska bat, hau bete horrela. Holan. Bai. Hau zan puaren kolorea. Esan guztiz la rosa, gorria eta laranjaren arteko nasketa bat, bira zepolita. Eta berriro, ura margoarekin nahazten dozunean, berriro kolorez betetzen da pintzela, bira zepolita. Eta hor badago gorria portxo bat, laranja portxo bat, bira, hau da, justo. Guk ikusi dugun kolorea hau zan. Iskander, bauko lantza? Holako izan da, Iguala. Begitxu bat. Eta beste begitxua. Haua. Eta
kokoa denez, dauka bere, antenatxoa. Musu gorri, hemenik egingo dugu gorri pixkatxo bat gehitu. Bizitasuna lortzeko, bitu. Eske gorria da. Zoragarria. Emango diogu hemen, lan bai! Bitu, ze bizi geratzen dan. Ze polita. Nik uste dut, ikusi dugun kokoa, honen antz handia zeukala. Honen antz handia, eta pua sala esango nuke ze. Gure susmoen araberak, Kauai Irlan agertu gartzan, zuhaitzen artean agertu da, natura oian baten erdian aurkitu dugu, eta molakoa zen. Honekin detailetxoak egiten gabiz, belarretatik apurtxo bat ateratzeko. Indartuko dugu begien inguruko lemu hau, begiei. Azkenengo detaile bezala, gehituko tzagu hostoren bat. Beti, irla hauetan, kolore hau, toki guztietan aurkitu daiteke. Hemen ikusitako hostoen detaile batzuk. Eta, nola ez, sinaduro. Izena, eta abizena. Eta urtean, 2026. Eta hau non ari da gertatzen, Kauai Irlan, eta aurkitu duguna da, pua kokoa.